Kaixo, bideo honetan batxiler bigarren mailako geometria analitikoarekin jarraitzen dugu. Distantziak. Eta bideo honetan bi zuzenen arteko distantzia zuzen. Bi zuzenen arteko distantzia kalkulatzeko bi zuzenen posizio relatiboa aztertu behar dugu. Eta horretarako beti fijatuko gara zuzenen zuzenen norabide vektoretan. Lau kasu emon daitezke. Bata, R eta S bat etortea. Hau da, azken baten zuzen bardina izatea. Bigarrena, R eta S elkar ebakitzaileak izatea. Hirugarrena, paraleloak izatea eta laugarren kasua gurutzatzea. Aztertuko dugu zer erlazio dagoan norabide vektoren artean kasu bakoitzea. Lehenengo izango litzateke, R eta S bardinak datozanean, R zuzenaren norabide vektorea eta S zuzenaren norabide vektorea paraleloak dira. Paraleloak, proportzionalak, azken baten norabide berdinean dagoz. Baina hori gauza bera gertatzen da R eta S paraleloak direnean. Kasu honetan bebai, norabide vektoreak R-rena eta S-renak proportzionalak dira. Norabide berdinean dagoz. Ze desberdintasun dago ba? Bi zuzenak bardinak direnean, haude bat datozenean, orduen, hartzen badugu R zuzenaren puntu bat eta ordezkatu egiten badugu S zuzenean, bat datorrenean argi dago R puntua, bai dago R zuzenean eta baita S-en. Baina paraleloak badira, hartzen badugu R puntua, R zuzenan dagoana, eta ordezkatu egiten badugu S zuzenean, ez da betetzen ekuazioa. Hori da desberdintasuna. Argi dago R eta S bat datozenean, distantzia 0 izango dela. Baina R eta S paraleloak direnean, kalkulatzeko R eta S-ren arteko distantzia, kalkulatuko duguna izango da zuzen baten puntu batetik beste zuzenara dagoan distantzia. Hau da, adibidez, hartzen badugu R puntua R zuzenetik, kalkulatuko dugu S zuzenera dagoan distantzia. Hori aztertu genduan bigarren bideoan, distantziei dedikatutako bigarren bideoan. Baina apurtxo bet gogoratzeko, gogoratu egiten genduala hemen paralelogramo bat. Paralelogramo horren oinarria, norabide S zuzenaren, orain irudikatuta daukaguzala R eta S, S zuzenaren norabide vektorearen moduloa zan, bere oinarria, eta hartzen genduan S zuzenaren puntu bat, S adibidez hau, eta lotzen genduan R puntuarekin. Orduen, hemen osotzen zan paralelogramo bat. Paralelogramo horren altuera zan kalkulatu behar dugun distantzia. Orduen, R puntutik S zuzenera dagoan distantzia, hau da paralelogramoaren altuera. Gu badakigu paralelogramoen azalera dala oinarria bider altuera. Oinarria kasu honetan da S zuzenaren norabide vektorearen modulua. Eta azalera kalkulatzen da biderketa vektorialaren moduluan bitartez. Orduen, biderkatzen badugu S zuzenaren norabide vektorea bider RS edo SR vektorearen arteko biderketa vektoriala eta modulua kalkulatzen badugu hori izango da azalera. Beraz, hemen dekoguna da altuera dela azalera zati oinarria. Horretan oinarritzen da. Hobeto ikusi nahi baduzue, bigarren bideoan dago adibideren bat. Eta azkenik, aztertu behar dugu gurutzatzen diren kasua. Orduen, posizio erlatibo aztertzen dugunean eta desberdintzeko ebakitzen diren zuzenak eta gurutzatzen direnak. Bi kasu hauetan gertatzen dena da bi zuzenen norabide vektoreak ez direla proportzionalak, bata eta bestean. Bi kasuetan bardin gertatzen da. Ez dira proportzionalak, ez dago norabide berdinean. Eta jakiteko ea ebakitzen ziren edo gurutzatzen ziren, aztertu egiten genduan norabide vektore biak eta gero R puntu batetik S puntura dagoan vektorea, hiru vektoreekin artean, kalkulatzen dugu biderketa mixtoa. Biderketa mixtoa 0 emoten badau, esan nahi dau, norabide vektore biak, kasu honetan adibidez, S-rena
R-rena eta RS, vale? Biderketa mixtoa 0 emoten badau, esan nahi dau planokideak direla. Eta planokideak badira, elkar ebakitzen dira. Baina biderketa mixtoa desberdin 0 emoten badau, RS vektorea, R zuzenaren norabide vektorea eta S zuzenaren norabide vektoren artean, biderketa mixtoa desberdin 0 emoten badau orduan gurutzatzen dira. Bai? Gogoratu biderketa mixtoa esaten dugunean, azkenean egiten duguna dela determinantea kalkulatu. Bai? Ipinten dugu bi norabide vektoren koordenatuak eta RS edo SR, kalkulatzen dugu, eta 0 emoten badau, ebakitzen dira. Baina determinante hori desberdin 0 emoten badau, biderketa mixtoa desberdin 0 emoten badau, orduan gurutzatzen dira. Bueno, ebakitzen badira, argi dago distantzia 0 dala. Bai? Ebakitzen badira, distantzia 0 da. Baina gurutzatu egiten badira, neurtu egin behar dugu, edo kalkulatu behar dugu, bai, ze distantzia horretan. Dagoz, gogoratu, gurutzatzen diren adibide bat, bale, izan daiteke errepidetik goazenean, eta gainetik pasatzen denean beste errepide bat, bale? Zubi batetik, edo, orduen, horrek errepideak gurutzatu egiten dira, baina ez dira ebakitzen. Bai? Orduan hori da purbet gure irudi bat edo argazki bat erlazionatzeko edo, bai. Bueno, distantzia hori kalkulatzeko bi metodo daukaguz. Bata izango litzateke plano paraleloen metodo eta beste izango litzateke formula baten bitartez. Bai? Orduan orain azalduko dutzuet kasu bakoitza eta adibide bat egingo dugu. Bueno, lehenengo metodoa izango da plano paraleloaren metodoa deitzen duguna, bai? Orduen, zer egin behar dugu? Bueno, pues lehenengo, pentsa ezazue daukaguzala, bi zuzen eta bi zuzenak gurutzatu egiten direla, bale? Inoiz ez direla elkar ikutzen. Bale, orduen, lehenengo pausua izango da, sortzea plano bat, bi planoa, eta bere baitan zuzen bat egongo da, adibidez, S zuzena. Bale? Bale, behin hori sortuta daukagunean, kalkulatzeko bi zuzenen arteko distantzia, benetan kalkulatuko duguna izango da, R zuzena, hau da, kanpoan dagoan zuzena, eta planoren arteko distantzia. Eta horretarako oso erreza, hartuko dugu R zuzenaren, hau da, kanpoan dagoan R zuzenaren R puntu bat, eta kalkulatuko duguna izango da R puntutik planora dagoan distantzia. Eta hori kalkulatzeko erabiliko duguna izango da aurreko bideo batean ikusitako formulagaz, bai? Puntu batetik planora doan distantzia. Orain adibide bat ikusiko dugu. Bale, adibide honetan esaten duzkue kalkulatu behar dugula bi zuzenen arteko distantzia. Bai? Demagun hasiera batean ez dakigula zenolako posizio erlatiboa dagoan euren artean. Bai? Orduen, hasiko gara posizio erlatiboa kalkulatzen. Vale. Orduen, ateratzen dugu bi posizio vektoreak. Orduen, R-rena izango da, fijatu gaitezen, zerekin dago biderkatuta parametroa, bai? Beraz, 12, 0 eta 5, eta S zuzenarena, gauza bera, 0, 1 eta 0. Eta aztertuko dugu ia proportzionalak diren. Orduen, 12 zati 0, 0 zati 1, eta 5 zati 0. Kasu honetan, argi dago, ez direla proportzionalak. Beraz, ez badira proportzionalak, izan daitezke. Ebakitzaileak, edo gurutzatzen direnak. Bale. Orduan, jakiteko gurutzatzen diren, edo ebakitzen diren, egingo duguna izango da. Hartuko dugu R zuzenaren puntu bat eta S zuzenaren puntu bat. Eta aztertu beharko dugu, ea, R zuzenaren norabide vektorea, S zuzenaren norabide vektorea eta RS edo SR vektorea ia planokideak diren edo ez. Bai? Planokideak badira, euren artean sortutako determinantea edo biderketa mixtoa 0 izango da, eta M deitzen badotzegu hiru vektorekin sortutako matriza, kalkulatzen badugu determinantea eta 0 bada, da biderketa mixtoa 0 bada, orduen ebakitzen dira. Eta ez badagoen moten 0, orduen gurutzatzen dira. Hori egingo dugu. Orduen, aterako dugu puntuak. Orduen, R puntua, aztertu egingo dugu sekuazio parametrikoa, eta orduen R izango da 13
bi sortzi, adibidez, bai, errezena ateratzeko, eta S zuzenatik be, aterat egiten dugu S puntua, 6 minus bederatzi. Vale. Eta orduen, aterako dugu SR vektorea. Eta izango da, R-ren posizio vektorea, edo R puntuaren posizioa, ken S-rena. Beraz, 13 bi sortzi, ken 6 minus bederatzi. Beraz, hau izango da, 7 minus lau eta 17. Honekin aztertuko dugu biderketa mixtoa, bai? Orduen, SR, norabide vektore bat, eta besterena, bai? Ba, izango da, adibidez, 7 minus lau, 17, 12, 0 eta bost, eta 0. Bat eta 0, bai? Hemen ipiniko dugu, hau dela SR, bai? Argiago egoteko, R zuzenaren norabide vektorea eta S-rena. Eta orain kalkulatu egingo dugu, parkatu. Ea ber zenbat emoten dozkun determinantea. Bale, sarruzen bitartez kalkulatzen dugu determinantea eta emoten dago 169. Beraz, desberdin 0. Zer esan nahi dau? Ba, SR vektorea eta bi norabide vektoreak ez direla planokideak. Eta ez direnez planokideak, orduen, zuzena gurutzatzen dira. Bai? Orduen hau da, lehenengo partea. Aztertzea, ea ze posizio relatibo dagoen bien artean. Bueno, orain ja, hau dakigula, kalkulatuko dugu plano paraleloaren metodoa erabiliz, ze distantzia dagoen. Orduen, azten gara plano paraleloaren metodoagaz. Bale, orduen, lehenengo, sortu behar dugu plano bat, bi planoa, eta bere barruan S egongo da, S zuzena. Eta horrez gain, planoa izango da R zuzenarekiko paraleloa. Beraz, zelan sortuko dugu planoa? Ba, planoa sortzeko behar duguna da. Edo dira, bi vektore eta punto bat. Vale. Ze vektore erabiliko dugu? Bueno, pues, vektore askeak direnez, erabiliko dugu S zuzenaren norabide vektore bat, eta baita erabiliko dugu R zuzenaren norabide vektorea. Vale? Orduen daukagu. DS dala lehen hartu dugun bezala, 0 bat 0, D azpi R, hau da R zuzenaren norabide vektorea, 12 0 bost, eta puntu bat behar dugu. Eta puntua izango da S zuzenaren puntu bat. Eta orduen hartuko dugu, ba, zuzen parametrikoan ikusten duguna, S 6 minus bederatzi. Planoaren ekuazioa lortzeko, badakigu, bi vektore daukagu zanean eta puntu bat, ba, puntutik planoaren edozein posizio, edozein puntu batera dagoan distantziarekin sortu egiten dugu beste vektore bat, eta honek hiru vektoreak planokideak izan behar dira. Beraz, sortu egingo duguna, izango da, biderketa mixtoa berdindu egingo dugu 0gaz, bai? Sigurtatzeko hiru vektore horrek, ba, planokideak direla. Beraz, idatziko dugu, norabide vektorea, S zuzenaren norabide vektorea, R-rena eta S isa, bai, biderketa mixtoa, 0 dela. Idatziko dugu koordenatuak, nahi badugu vertikalean, nahi badugu horizontalean, 0 bat 0, 12, 0 bost, eta izaken 6, I ken 6, eta Z gehi bederatzi. Eta hori berdindu egingo dugu 0gaz. Jakinda, hemen dago zala S norabide vektorearen koordenatuak, R-renak, eta hemen dekogula S isa vektorea. Bueno, kalkulatzen dugu sarruzen bitartez, eta hau izango zan 0, 0, bost bider izaken 6, eta bestalderantz minus 12 bider Z gehi bederatzi, eta hau berdindu 0gaz. Beraz, dekoguna da, bost isa ken 12 Z, ken 30, ken 101, berdin 0. Eta hau da, pi planoa, bere barnean S zuzena dagoana,
daukana eta R zuzenarekiko paraleloa dana. Bueno, eta bigarren pausua, ja behin planoa dekogula, orain kalkulatuko duguna izango da R zuzenaren puntu batetik planora dagoan distantzia. Bueno, orduan distantzia hori kalkulatzeko erabiliko dugu puntu batetik planora dagoan distantzia. Bai, hau da formula, non R puntua izango litzateke I'0, I'0, Z'0, ordezkatuko duguna planoaren ekuazioan. Bai? Eta zati, planoaren A, isa, I eta Z'aren koefizienteen karratuen arteko batuketaren erroa. Ben, guazen. R puntua bada 13, 2 eta 8. Eta pi planoa goian dekoguna. Beraz, ordezkatuko dugu R puntutik pi planora dagoan distantzia. Hau da, ordezkatu egiten dugu R puntuaren koordenatuak planoaren ekuazioan. Beraz, 5 bider 13. Ken 12 bider 2. Ken 20. Ia, bi zuzenen arteko distantzia kalkulatzeko, bi zuzenak gurutzatzen direnean, bi metodo daukaguz, eta hauze bigarrena da. Bai? Orduen, hasiera batean daukaguz bi zuzen, R eta S, eta kalkulatuko dugu altuera, bi zuzenen arteko distantzia, punto eta plano baten arteko distantzia bezala. Bueno, ikusiko dugu. Pi planoa da S zuzenarekiko plano paralelo bat non R zuzena barruan daukana. Bai? Orduen, imaginatu behar dugu S zuzena paraleloa pi planoarekiko. Bale, orduen, S zuzenaren edozein puntutik kalkulatzen badugu distantzia planoarekiko, azkenean izango litzateke zuzen perpendikular botatzen badugu, imaginatu pesa bat botatzen dugula, edo pilota bat, orduen, distantzia hori izango da kalkulatu behar dugun altuera. Bale, zelan kalkulatuko dugu? Bueno, pues, sortuko dugu, edo, bueno, ez dugu sortu behar, baina imaginatuko dugu, zuzena eta planoen artean paralelepipedo bat sartzen dela. Hemen dekogu paralelepipedoa. Paralelepipedoa da gorputz geometriko bat, aurpegiak binan paraleloak dekozanak. Bale, orduen, kalkulatuko dugu paralelepipedoaren volumena, eta kalkulatuko dugu paralelepipedoaren oinarriaren azalera. Orduen, zer dakigu? Bueno, pues dakigu volumena, paralelepipedoaren volumena, dala oinarriaren azalera bider altuera. Beraz, altuera kalkulatzeko, egingo duguna da volumena, zati, azalera, oinarriaren azalera. Horretarako jakin behar dugu, volumena kalkulatuko dugula biderketa mistoaren bitartez. Eta oinarriaren azalera kalkulatuko dugula biderketa eskalarraren moduloaren bitartez. Bueno, guazen orduen ariketa egitera. Bale, orduen, lehen komentatu duguna, kalkulatzeko bi zuzenen arteko distantzia, kalkulatuko dugula zuzena eta planoren arteko distantzia bezala. Bale, orduen, ulertu behar duguna da volumena, paralelepipedo baten oinarrituko gara, orduen volumena, paralelepipedoren volumena izango dela. Oinarrian azalera, bider, altuera. Beraz, altuera da volumena, zati, oinarrian azalera. Hemen dekogu altuera, hauze da volumena, eta hauze da oinarriaren azalera. Bale, orduan, guazen banan kalkulatzera. Bale, hasiera batean idatziko dugu, kalkulatuko dugun distantzia R eta S-ren arteko distantzia, dala, hartuko dugu adibidez goiko zuzena S bezala, orduen, kalkulatuko dugu S puntua, S da S zuzenaren puntu bat, eta pi planora dagoan distantzia, non pi da R zuzena barruan dekon planoa eta S zuzenarekiko paraleloa dana. Eta hau da kalkulatuko dugun distantzia edo altuera. Eta ulertuko dugu dala volumena, zati, azalera. Bale? Bale, lehenengo ulertuko dugu zelan sortzen dan paralelepipedoa. Orduen, R zuzenaren norabide vektorea izango da paralelepipedoaren alde bat. Beste aldea izango da R zuzenaren norabide vektorea,
azken baten vektore askea hartzen badugu, izango da bai paralelepipedoren beste aldea. Eta bestea izango da R zuzenaren puntu bat, hartu daigun R puntua, eta S zuzenaren puntu batera dagoan vektorea, hau da, R, S vektorea. Hor daukaguz paralelepipedoaren hiru aldeak, hau da, zabalera, sakonera eta altuera. Vale, orduen, volumena orduen izango da R-ren norabide vektorea, S norabide vektorea eta R-S vektorearen biderketa mistoa. Vale? Bueno, eta modulo, claro. Bueno, aterako dugu R zuzenaren norabide vektorea, bai, hementxe daukaguna, izango da 12, 0 eta 5. S zuzenaren norabide vektorea izango dela 0, 1 eta 0. Eta RS izango dela S ken R. Hartuko dugu S zuzenaren puntu bat izango dana 6, 6 minus bederatzi, eta R zuzenarena 13, 2 eta 8. Kenketa egiten badugu, minus 7, 4 eta minus 17. Bueno, honek hiru vektoreak eroaten dugu determinantera. Bueno, determinantean sartzen badudaz vektoreak eta kalkulatzen badugu sarrusen erregelarekin, dekot 12 bider bat bider minus 17, minus 204, 0, 0 eta gehi 35. Eta honek emoten dugu, minus 169. Bueno, alde batetik badaukagu ja volumena, vale? Volumena izango litzatekela, bai, balio absolutua, bai, noski orduen minus 169ren balio absolutua, 169. Vale, hori da biderketa mixtoa. Bestaldetik kalkulatu behar dugu zein dan norabide vektoreen arteko biderketa vektoriala. Eta horrek emango deuzku paralelepipedoren oinarriaren azalera. Orduen kalkulatzen badugu, DR eta DS-ren biderketa vektoriala kalkulatzen badugu, berdin idazten dugu 12, 0, 5 eta 0, 1, 0. Vale. Eta hau garatu egiten badugu, emoten dau 5i ken 12k. Beraz, biderketa vektorialak emoten dau vektore bat. Eta vektorea da 5, 0, minus 12. Vale. Baina guk kalkulatu behar duguna da azalera. Eta azalera da moduloa, honen moduloa. Beraz, moduloa izango da 5 karratu, gehi 0 karratu, gehi minus 12 karratu. Eta honen erro karratua. Eta honek emoten dau 13. Beraz, hemen azpian idazten dut ja, bai, zelan altuera, badala azkenean S eta R-ren arteko distantzia, edo R eta S-en arteko distantzia, eta lehen ikusi dugun bezala, da biderketa mixtoaren volumena, emoten dagoela 169, zati biderketa vektorialaren moduloa, dala 13. Bai? Beraz, emaitza 13 unitate. Hau izango litzateke altuera.